10 gutxi. Errepidera egin behar dugu. 5. azkenetan. Van Aert is the one struggling. Pogacar's trying to respond, and Mathieu van der Poel is having one. Ataca Vingegaard y no responde. Jumbo Visma da, talderik garailena, 22 garaipen dituzte eta gaur etapa eta sailkapen nagusiarekin. Gauraino. Nairo Quintana, la leyenda. Kaixo guztietan gitarra Retroplanen podcast berri bat da, 576. podcasta dugu, hau, pentsatu dut egun batean milara ere iritsiko garela. Gaur 2024ko apirilaren 4 dugu, osteguna, larun batean eta igandean, Paris-Roubaix jokatzen da, eta ezinbestean Paris-Roubaixko bi lasterketa hori ez hitz egitera gatuzkizue. Larun batean diot, emakumezkoena izango delako, eta igandean hori moduan gizonezkoena. Larun batean dakizun moda, itzulea amaituko da, nahiz eta, gaurko etapa, zori gaiztoko etapa izan den, esan genezake, eroriko larria, batez ere, Vingegaard, Evenepoel eta Roglic, lider genuen borako txirrindularia, etxerako bidean izan direlako, badirudi azkenean Vingegaard zela kalterik handienetakoa izan duena, beste bat bain, guaeko txirrindularia, badirudi hain larria ez dela izango, osasunari daukionez, ikusi beharko da, kirolari daukionez, zelako eragiten dien, gaurkoan, esan aipatu ditudan txindulari horiek, denboraldi begira ez, errekuperatzeko eta bar, zegertatuko zaien. Edozen kasutan, honek gaurra darai, dakizun moduan, larun bat arte itzulia jarretuko du, eta esan dagoa, Paris-Roubaix, gaurko podcasteko itzordu nagusia, eta horretarako niekin dut Eneko, kaixo Eneko? Bai, Gabon. Itzulea ninguna esan dagoa ez beharrak gertatzen dira, gaina irakurtzen nion Pogacarrire txio bat, gertatzen dira zure gaiztoko erorikoak, hori dela lasterketaren parte dela, kasualidadean nagusiko horiek izan direla, ez? Gainera tropelan bertan ere hautagai nagusi eta multzoan genituen hirurak, eta baldintzatuko duela, ez? Ea osorik diren bintzat, eta ez nolako eragozpen handirik ez, eta osasunez rekuperatzeko moduan, baina hori ez, kirolari daukionez eta denboraldia daukionez Eneko, kaltea izango da hirurentzat, erabatea galestera. Bai, pixkat kezkagarri hori izan da, ez da, justu, azkenean badirudi Stef Kras dela okerren atera dena, ez da, baina inorz da gogoratzen izajoa, zedeno gaude, liderretan pentsatzen, ez da, eta, nik uste zorigaitzeko istripu bat izan dela, egon gaitezke hemen aduradun bila, nik uste, mila arrazoi do faktore daudela, eta egia da, horietako batzuek kontutan hartuta arriskuak gutxitu daitekela, baina azkenean nik uste gaurkoa sorte txarra izan dela, eta ez nuke horgaitik esan nahi, etzaiola buelta gehiago eman behar etorkizunera begira. Segurazki antolatzaileek, ez da beraien errua, baina hobeto egin dezakete. Txirrindularie baita ere, adibidez lehen Twitterren ere idatzi, ez da, eta hor tropelako taldean, aurre erakusten dio lehenengoetako gauza biziketan ibiltzen direnean, jaitsieretan betik heltzeko, beti, seguruena delako. Eta gero ikusten dituzu, Mikel Landa betik helduta doa, eta besteak goitik helduta. Gero materialen kontu ere badago, Pello Bilbaok aipatu duena ere, guztiek arriskua gero eta gehiago hartzen dituztela. Irratien kontua. Irratiak azkenean arrisku esabizatzeko erabiltzen dituzte zuzendariek, ala presionatzeko denei aurrera. Mila faktore daude, baina guztiaren gainetik nik uste bakoitzak bere hausnarketa egin beharko duela, ziklistek, antolatzaileek eta bar, baina guztiaren gainetik nik uste sorte txarra izan dela. Ikusiko du, nola badintzatzen duen denboraldia eta esan dago, ez? Guk ere espero dugu eroritago guztiak, ez? Kras, bain, eta gainontzeko guztiak ere, ea lehenbailen osatzen diren eta horretan, ez? Zori gaiztoko momentu batean besterik ezen geratzen kontua. Nio bezala
gaurko ordea, ez rubez hitzein beharran gauden, larun batean emakumezkoen lasterketa, 19 sektore, arbide sektore izango dituena, 158 kilometro eta erdi, Denain eta Rube artean, eta igandean, gizonezkoen hori izango dugu, ez da, 29 sektoretakoa, 260 kilometro, hori bezala, biak ala biak ere, Rubeko estadion amaituko direnak, eneko, ez dakit zerbait aipagarria bereizgarria dugun aurtengo edizio honetan Ruberi dagokionez? Amaitu dezu esanez, ohi bezala, eta aurten hemen, zirudien astea zidugula hor, hauntzak haren berren belarra jaten zabaldu zituzten irudioiekin, baina ja hauntzetaz ahaztu gara, eta jende guztiari da txikan famatu horretaz, orduan berrikuntza handiena hori izan daiteke, itxuraz Adam Hansenek zuzentzen duen txirrindularien elkarte edo sindikatuari eskaera bat iritsi zitzaion txirrindulari batzuen aldetik haren berreko sarrera arriskutsu hori nolabait aztertzeko eta nahiko sekretupean halako inkesta bat edo galdetegi bat edo egin zuten ziklisten artean asorekin kontrastatu eta abiadura gutxitzeko txikan bat sartu dute, nire ustez arriskua lekuz aldatu besterik ez duen egingo. Beste leku batean agian erortzean min gutxiago hartuko dutela, horrela bada onartu dezaket, baina ikusi dugu, ez da, Matthew Van Der Poelek joke, ez da, txiste hitza erabiltzen zuen sare sozialetan, aldaketa hau gustatzen ez zaiola aipatzeko orduan, gaur gainera hori, hasi gara jaitsi, erorketetaz hitz egiten Euskal Herriko itzulian, eta aste osoa daramagu eztabaida horrekin Arenberg basoaren inguruan, eta nik ez dakit, baina askotan onena izaten da ez aldatzea. Azkenean norbera badaki beste urtetan nola izan den, norberak hartzen ditu bere erabakiak gehiago edo gutxiago arriskatu edo zer egin behar duen, eta azkenean nik iruditzen zait txikan horrek egingo duena dela urduritasuna areagotu, ze lehenengo aldia denez, ez da inargi ongo ze gerta daitekeen edo zenbateraino arriskutsu izan daitekeen, eta ez zait iruditzen konponduko duenik. Igual norbait irakurtzen nion, 60 kilometro ordura erori beharrean, 100 kilometro ordura eroriko dira, baina erori behar duena eroriko da, ez da. Orduan niri ez zait gehiegi gustatzen aldaketa hori, gehiago lertuko nuke, aurretik, ez dakit, herrian alako beste buelta bat ematea, edo aurreko kilometroetan zuzenguneak sartu ordez, kurba gehiago dituen kilometrotxo batzuk gehitzea, luzatuago iristeko tropela, baina ikusiko dugu igandean ze pasatzen den, baina niri printzipioz ez zait gustatu berrikuntza hori. Iganda eta gromata emakumeek ere. Ez dut uste pasatzen duten ikaren berre. Okerrez banago emakumezkoek ez dute haren ber pasatzen, orduan ez lukete, ezin izango deo nolabait orain begiratuko bete, baina okerrez banago ibilbidean ez dute haren ber. Bueno, esan dako, emakumeena, larun batean abiatuko da, korrezpaldi bana, izarratzaldeko ordu bidea orden gutxi buelta horretan, hasi da, irtera ofiziala, eta, kinirari da okionez, goratu, 16 txundari aukeratu beharko ditula, 5 multutan markatu, baratu ditugu, autagai nagusia, beste autagaiak, frantziarak etxean jogatzen dutelako eta besteak, eta, hoi bezala, lehen multu horretan Kopeki Box Biebes, autagai nagusiak, Kopeki ikusi dugulako aurten indartzuen moduan, Box ere oraindik ere zer esan emateneko moduan dela, eta Biebes eneko, beste, XD Uboxeko beste txirundulari indartzu horietako bat.
Bai, baina, bueno, nik uste horre, bueno, gehienek aukeratuko duten, eta nik ere uste besteen gainetik kopeki, Mhm. dudari gabe, baina, zalantza batzuk ere sortu zaizkigu Flandrian ikusita agian ez dagoela hain fin, eta gero Marian Bosen berpiste ikusten ari gara. Mhm. Ze, bazirudien, duen adinagaitik eta lesioegaitik eta hori, ja, ez zela itzuliko bere Bai, maila bai, onenera, mhm. baina maila onenera, ez dakit bere maila onenera, baina gutxienez aurrean egoteko mailara itzuli da, orduan, bueno, nik hor kopeki bost bioien artean egingo nuke aukera. Mhm. Bai, ez da gaine gogoratu iaz 10. Bos egin zuen eta zertxoa ito xeago, 7. Kopeki helmugoratu zen. Pertsonaiz multzo berean kopeki bai, bigarren multzo horretako lehen sakatu izan zela, baina kontuan hartzeko horren bestez, esandako gainera gehienek kopeki hartu dute eneko, bueno, bos hartzeko aukera ere. Bai, Bai, interesgarria zaiteke. gogoratu iazko emakumezkoen Rube pixkat arraroa izan zela, ez da ohikoa, bueno, iesaldia iristea eta iritsi zen, gutxietzi 12 gabe, segundo batik. hori da, gutxietzi gabe, hor iritsi ziren ziklistak, baina bueno, iazko sailkapena errepasatzean, kontutan izan behar deu, nolabait indartsuenak atzean zela, eta espero zela iesaldia bertan bera ustea, baina iesaldi luze hori iritsi zela, eta tres banago 6 lagun iritsi ziren, kopekiren aurretik. Bueno, bigarren multzoan hautagaiak, bueno, esango genuke Lidl taldea, ez, indartsuenetako bat, aurtengo denboraldian bai gizonezko zein emakumezkoetan, eta bi ditugu multzonetan, Balsamo Italiara eta Brandt, Lucinda Brandt, ondoren Txabei, Confaloniere, bakatu, Gil Confaloniere, Consoni, Jordi Cole, Paternoster, esan genezaki nire zabintzat aurten bikain dabilen italiarra, eta Schweinberger, Kristina Schweinberger. Hauetan, oraingoz eneko, Balsamo eta Consoni aukeratuenak, ez dakit ba, zerbait argitzeko aukera... Bueno, niri, Balsamo ondo iristen da, hori badakigu, baina atipat esprinterra da, eta ez dakit, nik, itzegin izan da, Balsamo ondo, bide ondo etortzen zaio hori, baina niri ez dakit. Batipat euria edo guztia badago, ez dakit hain abila den edo ez dakit, zalantza, ez dakit, gero igual oker nago, ez deta inbeste ere jarraitzen emakumezkoen txirinoletza, baina niri, beti hartu jote Elisa Balsamori baldartankera. Orduan, pixkat igual nire aurreritzi hori gaiti, baina nik Balsamo ez nuke hartuko. Consoni bai, ondo dago eta emaitza ona lortu ditu lasterketa honetan. Pfeiffer Georgi ere bai, Paternoster aipatu duzuna, oso ondo ikusten ari gara aurten. Eta gero pixka, Lucinda Brandt, veterana, baina ziklokrosean ere oso ondo aritzen dena, eta nik uste horrelako ibilbide batean oso ondo moldatu daitekela. Orduan, eta Elis Xabi ere bai, baina, nik Lucinda Brandi aukera gehiago ikusten dizkio, nik uste agian bere urteko helburu izan daitekelako errepidean Rube bezalako lasterketa. Hora aipatzeko, ez, bigarren tropeltxo horretan kopeki burutzena iazko edizio horretan, bueno, ez, Jordi Consoni, Brandt eta Schweinberger, Txabei, horiek izan zirela, ez, beraz, aipatu duguna, ez, eta akaso Balsamo agendeak deskuiduz hartuko zuen, ze iaz 7 minutura helmugaratu zen. Beraz, esan genezake, hemen daukagun pistarik edo komediarik onena neko ez Balsamo ez hartzea izango ditzatekela gutxienez, ez da? Bueno, ez dakit, aipatu izan zenian zere hor favoriten artean, eta hori, esan ez dut gogoan, 7 minutu galduz dituen erorketaren bategaitik, edo indar falta, ez dut gogoan, baina niri zalantzak sortzen dizkit, eta nik ez nuke hartuko, baina, igual oker nago. Bueno, beste hautagi lau aukeratu erdea, Atosalo, Brown, Coles Lister, De Jong, De Wilde, Vizidanza, Jackson, Lecor de Billot,
Norgard, Movistarrekoa, Paladin, Sierra Movistarreko beste txirrindularia, Truyen eta Van Dijk, hemen De Jong eta De Wilde gehien aukeratu duten, dituzten bi txirrindulariak. Ez dakit, nik hemen Movistar izan daiteke zerbait egiteko aukera izan dezakena, badirudi Van Dijk Lideleko ez lanerako joan daitekeen txirrindulari izan daitekela, Grace Brown akaso? Bai, Grace Brown beti oso erregularra da, eta lasterketa onak egin ditu, nik Grace Brown hartuko nuke, iruditzen zaidalako seguro bat dela. Pero aukera bat emango nioke Alison Jacksoni, asko irabazlea, ez dakit, nik uste motivazio plus batekin atera itekela, ez dut uste ongo denik hor top 5 batean, baina top 10 batean agian, nik uste asko irabazle izan da beste plus batekin atera itekela, eta puntuak eman ditzakela, Eta gero, zelantza pila, Van Dijk adibidez, iruditzen zait, den neska buskarekin, Rube bezalako ibilbide bat oso ondo etortzen zaiola. Zenbateraino egingo duen lana, segurazki lanerako, baina nik ez nuke deskartatuko, eta gero, aipatu dituzun aukeratuenak daude, eta gero Elman Norsgaard, baita ere beti aipatu izan da, Rube izan daitekela berarentzat moduko lasterketa. Ni Movistarren artean, Arleni Sierra, ez daki zergaitik, baina sprinterra, kubatarra, nik igual nahiago tropikoko bat baino, iparraldeko bat horrelako ibilbidetarako, baina, esan bezala, gero igual kontrako erakusten digu Arleni Sierrak, oso maila ona erakutsi du azken lasterketetan. Frantziarrak etxean beste multa duguen bi aukeratzeko, Barto, Bianik, Borras, Ricardo Ragot, Fortin, Rosetete, Lenet, Berghulst, Bigi eta Biel. Hemen nibintzat nahiko garbi Bigi esango nuke, eta gainontzean, ez dakiteneko, beste izenen botatzeko aukera ikusten duzun. Izenagaitik Kordon Ragot, baina nik uste honenak eman da dagoela, baina baita ere hori, baita ere mendiko bizikletan, eta aukerrez banago ibili izan da, eta, izan daiteke, eta gero aukeratuenak Bianik eta Berto, ez dakit, hasieran dodelako agian. Nik Movistarreko ez nuke hartuko, Berto agian bai, baina Movistarreko eskiruditzen zaite, ez dakit, Movistar igual gizonetan bezala, ez da? Ez dakizula inoiz norentzat doan, eta norberarentzat eta denak bere lasterketa egitera, baina normalki nik uste Ode Bianik lanerako egongo dela, Eta azken multzoan eneko, bestean multzoan aukeratu behar ditugu, multzo zabala, gainera aukeratuenik ez dugula esan genezake, momentu eta bintzat aizkide inorrez da agertzen. Ez dakit, zerbait esan dezakegu hemen, ala ezer gutxi laguntzeko gai garen. Izen solte batzuk, ez da? Iasko emaitzak ikusita, Katia Ragusa, nik uste, lehen esan duena, iesaldia iritsi zen, eta, kontuz horrekin. Gero, Sandra Alonso Espainiarra, ez dakiz, ez lasterketa irabazi zuen, baina, lasterketa irabazi du aurten, pixkat, iaz ez nuen hain ondo ikusi, baina aurten badirudi maila gorena iritsi dela, eta horrelako klasikoetan ikusi dugu oso maila altuan. Eta esan dakoa, garaipen batekin dator, eta nik kontutan hartuko nuke. Eta gero, Eugenia Buiak, postuen egin zuela iaz, veterana, nahiko erregularra, puntuak eman ditzake, eta, gero, Zoe Baxter, zergaitik ez, Elena Txekini, pixkata aipatzearen nola,
Ezen batzuk, hori, ikusten dut B izkerekin ere Sheila Gutierrez, baina lehen esan dudana, nork egingo Movistarren, eta nik uste Sheilaren gainetik bi hiru badaudela urten, orduan Sheilari nik uste lan egitea tokatuko zaiola. Bai, esan dago ez azkenean horlako lasterketa batean, klasiko batean, ez bestean multzuan, espaldi maia ez bezala, ez izaldi batean Bai, sartzen eta gero talde bateko 3 edo 4 hartzekotan ez hartu 3 edo 4 Movistar. Ez dakit, SD Worsen hor dauzkagu Majerus edo Fenke Markus, bai, badakigu lanera bazela, baina egin dezakete 12. o 15. Eta puntutxo batzuk eman. Zen maila hori badaukate eta Majerus adibidez, nik askotan hartzen dut, seguro bat delako. Egiten dizkizu, segurazki Majerus kinieran hartuta ez duzu inoiz kiniera irabaziko. Baina puntutxoak egingo dituzu. Esan ez dagoela, ez da espero euskal txirindulari beraz, ze lasterketa eskaintzen duten bertako emakumeek, ze ikusteko segurazki Eurosporten ikusteko aukera izango dugu. Ze besteetan, dakizun moduan, emakumezkoena ez dituzte gehiegi zabaltzen. Eta neko hau esan da gizonezkoen gana pasako gara, igandean jogatuko den lasterketa horretara, esan dakoan, guzeko 11:30 buelta horretan abiatuko da, irtera ofiziala, 260 kilometrotako etapa, txikan, aipatu duzun, txikan horrekin, adi izango gara, ez da gitz horretan pasako duten gune hori, baina akaso biztazo bat emateko, atento izan beharko gara, ze segurazki lasterketa osoa jarraitza aukera izango dugu, online edo bintzat Eurosporten, eta hauetan berriz, eneko, inari dagokionez, segundo bat ematen badia zuentzat, nahiela despistatu xamar. Hautagai nagusietatik hasita gutxi esateko, ezta? Nork ez du Van der Poel hartuko. Nik uste hori dela galdera, ezta? Azkenean hautagai nagusietan Philipsen, Van der Poel eta Pedersen ditugu, baina bueno, arrisku handiak hartzea da une honetan Van der Poel ez den bat hartzea. Hori esan da, nik Philipsen askoz lehenago hartuko nuke Pedersen baino. Bakarrik, Van der Poelen taldekide izateak abantai hori eman dakiokelako, Milan San Ramon ikusi genuen bezala. Eta Pedersen, oso sendo, baina ez dizkiot hainbeste aukera ikusten eta gutxiago, Stuyven ez denez irtengo, eta pizkate, kaltetuenak izan zirelako, pasaren asteko erorketa hartan, ez Flandrian zehar aurreko erorketa hartan, Van Aert gogoan dugu, baina, Stuyven ere erori zen, eta nik uste oso dugo polita egiten zuela Pedersenek Stuyvenekin lasterketa honi begira. Stuyven ez da izango, ez? Oko espaldimanez, ez da? Bogo ez dirudi izango. Ez, ospitalean Van Aertekin amaitu zuen. Orduan ez horreitik esaten nuen, Philipsen da Van der Poel bezala, izan daitezkela bi hautagai sendo irabazteko talde berekoak, Pedersen eta Stuyven ere izan zitezkeen bi hautagai sendo. Edo Jonathan Milanekin 3 izan zitezkeen. Talde sendoena nik uste zarantzari gabe zela Lidl Trek, baina Stuyvenen faltan nik uste baja garrantzitsua dela haien estrategiari begira. Horretzen eteke ez da eneko probatzeko Pedersen aukeratzea, ez? Aukera izan, aurten badago gara indartzu, ez dakit? Hala ez. Ni... Van der Poel da listo. Flandria baina buru gehiagorekin jokatu beharko du.
Zalantzai gabe, hori bai. Baina egia da Flandriako erokeria errezagoa dela Paris-Roubaix irtetea. Paris-Roubaix ohikoagoa da, 80 kilometrora jo, eta han erabakitzea. Flandrian saiagoa da urrutiko eraso bat iristea. Orduan, buru gehiago, igual Flandriakoa egiten badu Ruben igual ateratzen zaio, baina ez dizkiot nik hainbeste aukera ikusten. Horrego multzuan, autagai multzuan hiru aukeratu behar ditugu, eta hemen, Bismako Jorgenson eta Laporte, Laporte egin ez, Ispako mi ez da bar izan dela, eta Jorgenson aldiz klasikotako bat irabazea dator, Betiol ere Education Festekoa hemen dugu, Kung ere hemen dugu, Oier Lazkano, agerraldi politak eginda eta jendea nahiko positibo guztien duena aizki batekin ere Movistarreko lidera izango dena, edo ez, hemen dugu, Milan aipatu duzueneko, Mohoric ere hemen dugu, eta UAEko Polit. Nik hemen nahiko argi ditut 3 ziklista, eta orain arte jendeak aukeratutakoarekin ez dute bat egiten. Nik, Stefan Kuhn, ondo dago, seguro bat da, eta hau ez da puntutxoak emateko hauetakoa. Lehenago egingo du 5 lehenengoetan, 15-etiko gehiago baino. Orduan, nik uste Stefan Kuhn baiet, gainera, aurten oso bikote ona egiten du Laurens Pitirekin. Orduan horrek plus bat nik uste emango diola. Hala ere, badakigu nola korritzen duen, eta beti dena ematen du askotan gehiegi, baina nik Stefan Kuhn hartuko nuke. Eta hartuko ez nukena, eta esango dizu zergaiti da, Mateo Jorgenson. Jorgenson, Bismarck Izabaiko lidera dela, baina niri gaur idatzi duen txio batek esan dit, hau beldurtuta. Eta hemen, ezakit, horrelako lasterketetera pizkat Van der Poelen jarrera arrosko horrekin joan behar badezu. Hemen, zalantza txikinarekin doana, akabo. Eta nik horregatik gaur irakurri denean txio hori txikan horren inguruan hau eta ez dago egon behar duenean. Nik uste burua, ezakit, lanean baina ez behar duen bezala, eta nik horregatik Jorgenson ez nuke hartuko, eta Laporte ere ez. Laporte osasun arazoekin ibili da, nahiko isiltasun dago horren inguruan, nik nonbait irakurri edo entzun dut arazo psikologikoekin ere ibili ote den, egia den, zurrumurrua, baina aurten Laporte zagertuta bil, orduan ez nuke hartuko. Horregatik nik Stefan Kuhn esan dut, eta luzatu gabe bestea Mohoric, eta UAEkoa Nils Polit ikaragarri da bilela, nik 3 horiek hartuko nituzke. Lazkanoak izio aukerik emango? Asko gustatzen zait, baina indarra bai, baina Flandrian nahiko pez ikusi nuen. Eta nik uste oraindik esperientzi falta izan dezakeela. Eta gainera, Euskaldun bakarra izan daitek. Edo gehiago irtengo da norbait. Ez, bakarra, segurazki. Horregatik, Euskaldunen puntuak ere ez ditu eman, orduan Lazkano hartzeko argudio izan ziteken Euskaldunaren puntua, baina Euskaldun bakarra izan da, eta puntu hori gabe nik ez nuke hartuko. Ea oker nagoen, eta ea kriston azterketa egiten duen. Eta irazten badu ere txalo asko, ez? Zalantzari gabe, baina niri lehengoan oinez igotzea normala zen, baina hain atzean eta deskonektatu ez dakite zote zuen egin zailtasunen aurrean, eta Rube ez da deskonektatzeko. Rube ikusi deu, jendea matxurak euki ondoren, erorketak euki ondoren, altza jarraitu, horrelako lasterketa, eta horretarako egon behar da oso alde batetik motibatuta, baina baita ere oso lasai, esan edo zela, hau luzea da, emango dio buelta, nahiz urduri jarriko, eta ez etxi, eta lenguan Flandrian hori botanion faltan, ez da, bizkat zailtasunei aurre egiteko garra hori.
Mhm. Bueno, beste eta egitean bost aukeratu behar dira, hemen multzo mardulagoa izango duguna, eta bueno, Abransen, Asgreen, Denkol, Iban García Cortina, Germay, Christoph, Meus, Merlier, Mozzato, Naesen, Pizzi, Rex, Starling, Van Barle, Van Moer, Walshed, Wellens, Reed, bueno, Belgiarrak, Suediarrak, Italiarrak, mendanetu dugu, eneko, eta aizki asko ikusten ditut, Asgreen, Merlier, Pizzi, Tarling, Van Barle, Wellens. Bai, eta Asgreenak harritu nau. Nik azken aldian gregario lanetan, baina justu ikusi du. Ez izugarrizko gregario lanak egiten ero, da nik Asgreen ez nuke hartuko. Bere taldekiden Merlier aldiz bai. Nik uste Merlier dela dudari gabe Soudal quick stepen gizona, esgelde prefido hasi zuen atzo, oso abila da, ziklokrosian aritua da, sasoiko dago, nik Soudal quick stepen gizona dudari gabe, Merlier eta hartuko nuke. Gero, aipaturiko Laurence Piti, franse de Iekoa ere oso ondo dagoela, eta gero, Van Barle, aurten ez dugu ikusi, orduan bai, irabazi zuen, baina jo, niri zalantza asko sortzen dizkit. Joshua Tarlin berdina, izkiarekin ikusten dut, baina oso gazte iruditzen zait, kriston sorpresa izango zen aurrean ikustea, eta nik lehenago joko nuke, Laurence Rex bat hartzera, ze oso sasoiko dator, eta okerrez banago topa amarrak egina ditu Paris Ruben, orduan nik Laurence Rex bai. Abrahamsen ere bai, ze ikusgarri ikusten ari naiz, eta baita Tim Wellens ere, ze UAek azkenean, ez dakit, Wellensek egia da, memoria jarri naiz, ez dut uste Rube honik egin dituenik, igual okernago. Baina hor daukat, Van Barle eta Tarlin baino lehenago hartuko nuke Wellens edo Wright bera ere. Bueno, Bahrein ere Mojoritz bai, baina bigarrena Wright izan daiteke, eta esan dakoa, nik adibidez Van Barle ni bizma ez dut ikusten, ni bizma ez dut ikusten, ez dakiz ergaitik ez dut ikusten. Bueno, eta eneko gaurkoen ondoren, ez, erorikoak eta bildurak izango dira, lidera hor etxerako bidean joan den horrekin, nola beteko ez, zalantza sola etezke. Bueno, ez da rigor, ez dut uste hainbeste eragingo duenik, baina, bueno, bai, eragin dezakegia da, bai. Bueno, eta amaitzeko, besteak multzoan, esan dugu, ez, Euskaldun bakarra segurreski izatekotan Oier Lazkao izango dela, eta multzo honetan, nik bintzat izenen bat edo beste ematera ausartuko nintzateke, adibidez, Beyer, hemen dugula UEko beste, ez, indartzu edo dabilen txirrindularia, zirutzen duzun, eneko, eta gainontzean, ez dakit, Sheffield ere aipatu izan dugu, baina ez dakit zerbait egiteko gai izango den, Turgis hemen dugu, bueno. Nik sendotasuna gaitik, nolabait urteetan emaitza ona lortu dituelako eta Turgis, ez dakit nola moldatzen den, baina... Bai, hor bitza, ez. Buru zarinez, baina eski igual egin du 20 lehenengoetan, azkenengo ez dakizen bat urteetan, ez da, hori da, eta... Mikel Berrere sasoik ikusten dut, gero Boasson Hagen veteranoa, baina urteko lasterketa izan dezake, eta nik ez nuke deskartatuko ze oso lasterketa honak egin izan ditu. Gero beste izen batzuk, bueno, Soudal quick step esan dut Merlier izan daitekeela gizona. Goian aipatu dugu baita ere Asgreen, baina nik Asgreen baino lehenago Lampard ikusten dut. Hori esan da, Lampard eta Asgreen aurtengoak ez dira beste urte batzuetakoak. Gero, Antonio Morgado,
Lesamin irabazi zuen, oso lasterketa irabazi zuen baita ere, arbideak pasatzen zituztela, eta gogoan dut nola elkarrizketatzaileak telebistakoa galdetu zion, da, gustatzen zaizkizu horrelakoetan lehiatzea, eta erantzun ze, ez zait gustatzen, baina bueno, horrela dator, edo horrelako zerbait esan zuen, orduan, gaztea baina kriston maila erakusten ari da, eta nik ez nuke deskartatuko. Gero, guantiko... Frandian bosgarren abetu zuen. Horregatik, Badabil. kriston maila, guantiko Hugo Page, maila politean da bilela, aipatu esun Sheffield, Mike Teunissen izan daiteke, eta gero pixkatola Dries Van Gestel, Total Energies, claro, horrelako talde batzu daude nor da liderra, bai igual, Van Gestel da Total Energiesiko liderra, eta kriston lan egiten dute amar asko esatea da, baina bueno, hori, 10-20 hor sartzeko, ze emaitza hona izango zen, eta edo 1xeko Soren Varenshol, hor badaude alako taldetxo batzu, bueno, eta gero talde handiagoetan ere, Jani Vermeers, grabelean ere munduko txapeldun okerrez banago, ziklokrosean aritua, baina badakigu Van der Poel eta Philipsen dauzkala taldean, baina nahiko du azken unera arte alboan egon, eta horrek bermatu diezaioke igual 12. edo 15. Postu bat, zenik bai iruditzen zait, lasterketan lehiatzen ez, garaipena lehiatzen esan nahi dut, baina postu hon bat egin dezakela, aipaturiko Anthony Turgis, Rasmus Tiller ere, 1x ondo ikusten dut, Q26ko Yannick Steible, zergaitik ez, hor badaudelako izen batzuk, lasterketa ona egin dezatek. Denak eta nik igual hemen azken talde honetan joan nintzen alako, edo oso Morgado bezalako gazte sorpresa hauen bila, edo esan dakoa Q26, Total Energies, horrelako taldeetako ziklistak hartzera. Bai, beste da ipatzen, akaso Zijan estatu batu harra, Israelkoa, zaretik egin dakizun modu, Israeleko gorda biltza agertzen dira eta ez dira agertzen, danetik agertzen denean oso indartsu. Bai, emaitza honak ari dira ateratzen, eta Israel da beste horrelako talde bat, bueno, eukigitzake bere aukerak, ez dauka garaipeneako lider argirik, baina bueno, kontutan hartzeko batipat hori, besteak talde honetan, Hori da. Pero haneko, bertan utziko dugu. Uste nahikoa buelta mandizkigula bai emakumeen bai gizonezkoen kinielei, esan, larun batean emakumezuen izango dugula, ordubiek laurde mutxietarako kinielak prestan beharko ditugula, hori ez, 19 sektoreko lasterketa klasiko handi hori usila izateko, eta aldiz igandean gizonezkoena goizeko 11 eta 25 bitartean dugu epe muga. Besterik ez horrengoz, eta gogoratu horrengoa ardenetako irukoa izango ditugula. Beraz, Euskal Herriko itzuliarekin batera, asteburuko itzordua tropelemintzat biak izango dituzue. Eskerrik asko eta zortiko napo dizugu. Errepide egin behar dugu, 5 azkenetan. Van Aert is the one struggling. Pogačar's trying to respond, and Mathieu Van der Poel is having one. Ataca Vingegaard y no responde. Jumbo-Visma da, talderik garrainena 22 garaipen dituzte, eta gaur etapa eta sailkapen nagusiarekin, 20 zergauraino.